Grebara deituta daude gaur Nafarroako irakaskuntza publikoan aritzen diren 10.000 langileak. LAB, Steilas, Comisiones Obreras, ELA eta UGT sindikatuek ikasturte honetan deitutako bigarren mobilizazioa da. Hezkuntzako etapa guztietan ratioak jaistea, erosalmena berreskuratzea, KPI-ari lotutako soldata igoera eta 2010etik galdutako 120 berreskuratzea, behargin guztiei karrera profesionala bermatzea, behin-behinekotasuna 8%tik behera murriztea eta ikasleen hezkuntza premiei denbora gehiago eskaini ahal izateko lan gainkarga murriztea dira hoien aldarrikapen nagusiak. Grebak jarraipen handia izan du Nafarroako hezkuntza publikoan. Arratsaldeon, Nafarroan garela Volkswagenen Iruñeko plantako zuzendaritzako kide batek, Alfredo Moralesek, langileen batzordeko presidenteari iragan astean jakinarazi zion auzitan dagoela bateriak muntatzeko lantokia landaberen ezarri ahal izateko. Erabaki hori ez dela Iruñean hartuko gaineratu zion, auto elektronikorantzko trantsizioa zaila izango dela jakinik ere, konpromiso hori hartua zuen Volkswagenek eta atzo langileen batzordeak salatu zuen emandako hitza ez duela bete. Adierazpen honen aurrean, langileen batzordeko 5 sindikatuak elkarrekin agertu ziren, azaldu zutenez, jakinaren gainean zeuden auto elektronikorantzko trantsizioa basamortuko zeharkaldia izango zela, baina asteartean zuzendaritzak emandako datuekin harrituta agertu ziren. Bestaldetik, LAB sindikatuak Nafarroako gobernuari leporatu dio, parlamentuari eta sindikatuei eskutatzea gaixotasun arrunten kudeaketa mutualitateen patronalen eskuzteko estatuko plana. LAB sindikatuak salatu duenez, dokumentu hori Espainiako gizarte segurantzaren eta mutualitate pribatuen elkartearen artean adostu da eta erkidego bakoitzari eskualdatu zaio dagokion osasun sailaren eta mutualitateen ugazaben artean gauzatzeko. Azken finean, langile guztion osasun integrala, hau da laneko zein gaixotasun arruntak mutuen esku uzten duelako. Beste modu batera esan da, hemendik aurrera lan produktiboa egiten dugunok izango genuke arreta pribatu bat mutuen bidez, eta gainontzeko gizartea, hau da aurrak zein helduak osasungintza publikotik izango zuten arreta. Hau oso larria da eta azken finean lortuko lukena izango zen orain arte izan dugun logika aldatzea, ez? Hemendik aurrera irizpide medikoa izango da ahalik eta lasterren enpresetara itzultzea eta ez aldiz gure osasuna zaintzea eta ondo sendatzea. Osakidetzak azpikontratatutako garbiketa zerbitzuko langileek 5 urte daramatzate hitzarmenik gabe eta enpresekin hainbat bilera burutu dituzten arren, salatu dute hasieran bezalaxe daudela, hori dela eta LAB, UGT, Comisiones Obreras eta SK intersindikalak grebara dituzuen martxoaren 20an atzoko egunera arte. Gauzak horrela, grebaldiaren balorazioa egiteko Nahia Carvajal LAB sindikatuko Gipuzkoako garbiketako arduradunarekin hitz egin dugu gaurkoan. Azpimarratu nahiko genuke greba honetan enplegu sailak ezarritako zerbitzu minimoak salatu nahiko genituzke, izan ere zerbitzu minimo horiek gure greba eskubidea urratu dute eta hala adierazi deu behin eta berriz. Eta balorazioai buruz esan, 3 herrialdeetan eta lanzentro ezberdinetan egindala kontutan izanik, ezberdina izan dela jarraipena, baina orokorrian pozik gaudela, eta zehaztuko genituzkela batez ere Gurutzeta eta Donostiko kasuak. Yolanda Díaz, Espainiako presidente ordea aspalditik ari da bere bidea egiten eta azaldu du etorkizunean zein norabide hartu nahi duen, Espainiako lehen emakumezko presidentea izan nahi du. Humildemente, creo que puedo ser útil a nuestro país. Hoy, humildemente, voy a dar un paso adelante. Hoy quiero ser la primera presidenta de nuestro país. Quiero ser la primera presidenta de España. Si vosotros lo queréis, lo vamos a conseguir.
Quiero ser la primera presidenta del país porque es el tiempo de las mujeres, porque las mujeres queremos ser las protagonistas de la historia. Hoy quiero ser la primera presidenta del país porque la España de las mujeres es imparable, porque no hay marcha atrás, porque el futuro es hoy, se llama sumar y lo vamos a conseguir. Por tanto, sí, con esta energía a favor, quiero convertirme en la primera presidenta de nuestro país. Adelante, muchas gracias, eskerrik asko, muchas gracias. Adelante. Bestalde, iazko abenduan aurkeztu zuten Bagira egitasmoa Ipar Euskal Herriko mugimendu abertzalearen herri topaketak antolatzeko. Mugimendu abertzalearen oinarriak eguneratzeko eta helburu eta etapa partekatuak kokatzeko asmoz, egutegi zehatz bat plantan ezarri zuten, epe jakin batzuk ezarriz parte bakoitzerako. Lehen fasea, asteondarreko aberri egunean bukatutzat emango dutena. Lehenengo ABG eguna berezia izanen da, Iparraldeko lehen ABG eguna egin baitzen dela 60 urte egi hontan ere itsasun, eta aurtengoak badu berezitasun hori, horrengatik, eta ere Bagira prozesuaren baitan sartzen baita, nahi baitugu lortu abertzaletasuna, mugimendua eguneratzen, berrindartzen, eta hola kokapen horrekin abiatu nahi dugu aurtengo ABG eguna, ordean memento azkarrak izanen dira, manifa bat goizean, joanen dena atarri ondora, ABG eguneko ahira, eta gero antik eguna izanen dira animazio, zikiro, eta gauean kontzertuak hori guzia kitorik. Ordean, espero dugu jendea etorriko dela, animatuko dela, ABG egun berezi honen bizitzeko. Eta kulturan goizeko 10:00 gutxi ingururako, jende ugari bertaratu zen larun batean Barakaldoko Bekera Zeit Fest jaialdiaren 2. edizioaz gozatu asmoz. Hasieratik festa giroa izan zen nagusi, ateak ireki orduko Jaizkibel konpainiak txilibitu eta danborrez girotu baitzuten Bizkaiaren ingurua. Belaunaldiak eta aurrekoak borroka egin behar izan du pauso bakoitza emateko, eta oraindik ere ez dugu lortu gure herrian lasai eta modu parekidean desfilatzea, beraz jarraitzen dugu borroka horretan. Ongietorriak arratsaldean gaur albistegira. Grebara deituta daude gaur Nafarroako irakaskuntza publikoan aritzen diren 10.000 langileak. Lab Steilas, Comisiones Obreras, ELA eta UGT sindikatuek ikasturte honetan deitutako 2. mobilizazioa da. Hezkuntzako etapa guztietan ratioak jaistea, erosalmena berreskuratzea, KPIa lotutako soldata igoera eta 2010-etik galdutako 120 berreskuratzea eskatzen dute.
Udaleko ordezkariek igande honetan Bilbon egindako batzarrean Bizkaiko merkataritzaren greba atzeratzea erabaki dute. Astelehen honetan hasi eta apirilaren 4 eta 5 jarraitzea baitzen asmoa eta epe bat irekitzea patronalak martxoaren 31an egindako proposamena aztertzeko. Elak ohar batean gogorarazi duenez, patronalak proposamen ekonomikoa bakarrik egin du, beste gai sozial batzuetan aurrera egin aurretik. 2023rako soldata 11% eguneratuko litzateke, 2024rako berriz 4% igoera izango luke. Eta Andosillako industria pabilioi bateko teilatuan lanean zebilen langile bat hil eginda gaur erori ostean. Nafarroako larrialdi zerbitzuak, medikuak, polizia eta suhiltzaileak istripuaren lekura bertaratu dira, baina ezin izan dute langilearen bizitza salbatu. Oraindik ez dituzte istripuaren zergatiak argitu eta foruzaingoak ikerketa martxan jarri du kasua argitzeko. Publicitación tanto de las mutuas como de los servicios de prevención. Ordea, Ene Bizkaiak bere 12. kongresua egin du igande honetan Derion eta bertan erabaki du Hego Euskal Herriko instituzioei eskatzea elikagai sintetikoen ekoizpen eta salmenta debekatzeko bidea abian jar dezatela. Guk hasiera batetik argi eduki gendun mantendu gure gendula proiektu familiarra edo behintzat gure eskuetan aurrera eroateko proiektu bat. Orduan, erabaki gendun, produzio txikia egingo dugu, guk kontrolatuko dugu prozesu guztia, maaztitik bodegara eta bodegatik bezeroaren gana, eta orduan, rentabilidadea bere lortzeko proiektu ona. Eta hori erabaki gendun oindala 20 urte, eta horretan jarraitzen dugu. Beste erronka bat izango litzateke urteak aurrera doazela eta zer gertatuko dan aktibidade honegaz, guk suertea daukagu eta semea bere badago lanean neugaz. Orduan, pozik alde horretatik, gustura dabil, ni gusturago, lan gaztetasunaren laguntza bere badau. Nik uste dut, lehendik ikasi dugun hori, apurtxu bat moldatzen joan, eta aurrera begira jarri bar garela. Nik oso argi daukat txikitasunetik etorriko dala etorkizunarako bidea. Gaur egun bizi garen gizartia ez da lengoa, eta gaur egun gaztiek eta edonor sektorera hurbiltzen anak baserritik kanpo bizitza bat edo zaintza lanak direla, isialdi dela, dana dalakoa bai konziliatu alizateko edo biak ustartu alizateko modu bat gurean adibidez da talderana, ezta? Talde moduan egiten dugu lan, 10 pertsonek, eta holan antolatu aldoguz pixka bat ordutegiak eta bakoitzan behar izanari erantzun. Eta beste alde batetik, azkenengo urteetan ikusten ari garen klima aldaketaren inguruan, baserritarrok ere zailtasunak dauzkagula, bai lehen gaiak eskuratzeko aldetik, igez adibidez belarra oso urria izan zen, oso gitxi eukien duzen, bolaka zailtasunek, eta guk argi daukagu gure modeloan, modu agroekologikoan, pixka bat animaliak, lurra, pertsonak, eta gero gure produktuekin herritarrak elikatuz, uste dugula gizarte iraunkorrago bat lortu dezakegula. Gai zaldatuta zerren mezua zabaldu dute milaka herritarrek Baionan. Eta abisua eman dute 2024ko urtarrilaren 1 aurrera, ez dute bigarren etxebizitza berri gehiago onartuko Ipar Euskal Herrian. Etxebizitza eskubidearen aldeko manifestazioa egin zuten larunbat arratsaldean, 40tik gora eragile biltzen dituen Herrian Bizi plataformak deituta.
da, eskubide bat da, eta hori bermatu behar dela, eta hortarako araudiak finkatu behar dira, eta gaur egun dagoen espekulazio gehiagikeri horri penaldi bat eman behar zaiola. Eta horrekin lotuta hilabete hasieran iritsi zitzaigun Donostiatik albistea, hotel berriak eta erabilera turistikoko etxebizitzak irekitzeko baimenak bertan behera utziko ditu Donostiako udalak. Gaur egun 162 hotel eta 1280 pisu turistiko daude Donostian, 2022 amaierako datuen arabera. Azken 5 urteetan laurden bat egin du gora hotel kopuruak, eta gehiago etortzekoak dira. Zenbaketa horretan ez baitira sartzen orain eraikitzen ari diren eta baimena duten beste 7 hotel. Donostiako saturazioa medio eta erdiguneko herritarren kexari erantzunez, udalak erabaki du Donostian hotel eta apartamentu turistikoen lizentzien suspensioa. Urtebetez bertan behera utziko dute lizentziak emateko prozedura. Eskaintza turistikoari muga jarriko dio Donostiako udalak. Bisitari gehien ibiltzen diren auzoetan bizi diren herritarrek aspalditik eskatzen zuten neurria da. Herritarrek gustora hartu dute. Baina debeku horretan sakonduz gero baimena ez daukatuko Donostiako auzo guztietan. Udalak iragarritakoaren arabera, Antigua Ondarreta, Tegorreta Udia, Erdialdea, Gros, Ibaeta auzoetan suspensio totala ematea, hau da lizentzia berririk ez ematea. Baina aipatu ez dituzten auzoetan Intxaurrondon edota Egian esaterako aukera egon liteke, baina baldintza batekin, zerbitzuetako lursaietan bakarrik ereikalko dira. Hau da, bizileku diren lursaietan ez da ez hotel ez da ostaturik eraikiko, eta pisu turistikoei dagokienez lizentziaren debekua lizentzia ez emateko erabakia orokorra da hiri osoan, urtebetez ez da berririk eraikiko. Oraingoz urtebete iraungo du neurriak, baina alkateak esan du ez duela baztertzen beste urtebete luzatzen neurri hori, eta epe hori baliatuko dute hiri antolaketa araudi aldatzeko. Lan horietan gaude, abiatu gera lan horietan, eta aldaketa horren hasierako onarpenarekin beste urtebetez ere luzatu dezakegu suspensio hori. Baliteke antolaketa berrian jasotzea eskaintza gainezka dauden auzoen sailkapen berri bat. Halaber udalak hartu berri duen neurri honek ez du eraginek izango kanpin nekazaritza turismo eta landetxetan. Hain zuzen ere lurzoru ez urbanizagarren jar daitezken horietan. Gai zaldatuta berriz ere, frankismoaren biktimak komendu dituzte Azazetako sarraskiaren 86. urte mugan. EH Bildu, Podemos aldugu Ezker Anitza eta Berdeak Ekuo alderdiek Azazetako mendatean fusilatu zituzten 16 preso politikoak omendu dituzte. 4 alderdietako ordezkari eta jarraitzaileak Gasteizko Santa Barbara plazan bildu dira. Hola, Euskadi. Hachazo invisible y homicida, un empujón brutal te ha derribado. Jaime Conca Amorós, José Domingo Elorza San Vicente, Jesús Estrada Ábalos, Prisco Hernández Aréjola, Manuel Hernández Ibáñez de Garayo, Teodoro González de Zárate Sáez, Mila 1926ko uztailaren 18an bildu ziren azkeneko aldiz Anastasini zirkuko 50 kideak zenbait ikerketari esker jakinda talde horretako gutxienez 14 kide larragan hil zituztela. Lodosako herritarren testigantzak izan dira ikerketa guztiaren oinarria, horregatik omenaldia egin zieten larunbatean.
Eso me llevó en su día a buscar a mis familiares y participar en la exhumación de la fosa de la Caballera en Mendavia. Pues a partir de ahora yo pienso que habría que decir siempre que son más de 3.700. Mi padre, su hermano... 1982an Rosa eta Arantxa Amezaga Mendizabalek bizia galdu zuten autoistripu batean. Madrildik Donostiara zetozen bueltan anaia koldoren epaiketatik. Horrela gogoratu dituzte larun batean etxerateko ordezkariek euskal presoen aurkako urruntze politikaren lehen biktimak. Duela lau urte, indarkeria adierazpen ezberdinen biktima guztienganako errespetu eta empatia adierazpen bat egin zuen jende aurrean. Zenideek ordea, ahaztura baino ez dute ezagutu. Beraz, biktimen aitortza eta erreparazioari begirako urratz eraginkorrak ematea espero dute. Biktima guztien aitortza eta erreparaziorako urratzak. 16 pertsona horienak eta berorin zenideak barne direla. Horik ez dago, oraindik falta dela haien aitortza ahalbidetuko duen lege esparru bat. Agirre lehendakaria Zenter ikerketa politiko eta sozialerako zentroak 10 urte bete ditu, eta hori ospatzeko zenbait ekitaldi eta mahai inguru antolatu ditu ikusi. Eta kulturarlora salto Leioak kultur eskaintza zabala izango du apirilean, antzerkiaz, dantzaz eta musikaz beteko da Bizkaiko herria eta nola ez zinemak eta erakusketek ere bere lekua izango dute. Leioak kultur eskaintza zabala izango du apirilean, antzerkiaz, dantzaz eta musikaz beteko da Bizkaiko herria eta nola ez zinemak eta erakusketak ere bere lekua izango dute. Arte esenikoei dagokienez, Ertza Euskal Dantza taldea Leioan izango da apirila hasi aurretik. Eta antzeslanez gozatzeko aukera egongo da urteko 4. hilabetean. Batetik, hilaren 21ean, Los Días de la Nieve izeneko antzerkia ikusteko aukera egongo da. Pasioa, poesia, sufrimendua, oroitzepenak, maitasuna, sekretuak eta gerra gaiak jorratzen ditu lanak. Bestetik, hilaren 28ean Kabia taldea izango da. Labinia antzeslanarekin, intriga, misterioa, maitasuna, gerra estrategia eta natura ditu izpide istorioak. Eta musikak ere bere lekua izango du, izan ere Leioa Kantika koralak Istanbulera begira ikuskizuna eskiniko du apirilaren 22ean. Bestetik 24. narrazioen lehiaketa ospatuko da, eta aurten umetako oroitzapenak jarri dituzte erdugunean, ni gaztean nintzenean izenburupean. Eta Oma, Lau Ibarrola eta Pasaia bat erakusketa ikusgarri dago. Gainera, maiatzaren 7 arte bisitatzeko aukera egongo da erakusketa gelan. Edonola ere, ikuskizun eta ekitaldi gehiago eta informazio zabalagoa kulturleioa.eus atarian dago eskuragarri. Jende ugari bertaratu zen larun batean Barakaldoko Bekera Zeit Fest jaialdiaren 2. edizioaz gozatu asmoz. Peio Reparaz musikaria da Zeit Festeko antolatzaile taldeko kideetariko bat. Larun batean nabarmendu zuenez, aurrera pauso handia eman dute aurtengo edizioarekin. 2. urtezia jarraizen festivala itzen duzuela, zelan doie?
Bueno, pozik gaude, ze nik uste dut ondo doala asuntua. Nik uste ez gara, enpresa bat ohitua dagoena jaialdi handiak egitera, baizik eta lantalde txiki bat gara, eta hau nahiko movida totxoa den horretan, beti ere ez beldurrez, baina bai errespetuz etortzen gara ona, ez? Uste dugu, nahiko ondo ari dela gauza aurrera, jendez bete da hasieratik eta alde hortatik oso pozik gaude. Orduan, ikasten, baina nik uste dut aurrera pausu potente bat eman dugula horretan. Pentsetan zenuen espektatibak gainditu ditu? Inongo zalantzari gabe, esan nahi dut, nik burua nuen pixka bat bi mundutan, ez? Bat, jaialdian, eta beste bat, zetaken kontzertuan, ez? Orain ja perspektiba gehiagorekin ikusten dut, ez? Nik nuen burua pixka bat zetaken kontzertuan enfokatuta, eta horren ondoren ja beste movida bat hasiko zera, eta orain bigarren movida horretan nago. Orduan, egia da, behar dudala pixka bat, kanpoko bizta, agian hemendik hilabetera beste erabatera ikusten dut asuntua, baina egia zen ikaragarri pozik nago, nuen tentsio eta antxietate guzti hori, ja aflokatzen joan da. Eta amaierako edo egunin bertako sorpresarik edo badeko zue? Jaialdian zehar, orotariko sorpresak egon dira, horietako asko pasatira, Jaizkibel egon da gaur, Elektropoietxe izan da hor, Dragen showak ikaragarriak izan dira, Kukaien parte hartzeak, horiek badut oraindik sorpresaren bat gorde, eta nik uste dut alde horretik bereziari dela izaten jaialdi hau, eta gogoz horiek denak bizitzeko lehen pertsonan ja. Eta datorren urterako zer errepikatzeko asmoz? Nik uste dut badagoela green bat lantaldean hobetzen jarraitzeko eta proposamenak egiten eta beste urte batean proposamen berri bat egiteko green hori badagoela, ez? Ikusiko dugu eta oraindik nik uste dut hau pasata iseri behar garela, ikusi baloratu behar dugula ze jaso den da zerrez pozik. Datorren urterako oso zer aurreratu halko zendun? Oso zer? Ez. Ez, jaialdian pasata iseri behar gara eta zertu behar dugu, eta orduan hasiko gara horrengo. Egia da zerbait idei bat edo beste etorri izan dela, baina momentuz ez dago ezer firme, ez dago zugu lanketa fundamentuzkorik egin, beraz, errespetuz egin behar dugu hori. Eta kirol arloan distirarik gabe erregulartasunak eman dizkie Elordi Zabaletari merezitako txapela. Kaspereko bikotea hasieratik nagusitu da gabezi asko erakutsi dituzten Laso Imazen aurka eta merezita gaiendu da akats asko eta joko handirik gabeko finalean. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan Terreberen Baztan abestiarekin agurtuko zaituztegu, gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira arratsaldeak gurean gaur utzi dituenak, gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11.eus atarian daudela eskuragarri. Gero arte. Sarbe die zurra zalta begietan, atxak korputz askabeza bizidadin